egokia lan egitera bultzatzen duen giro baketsuko espazioa da, non langileen eskubide eta askatasunak errespetatzen diren, batez ere aukera berdintasuna. Horretarako, langileak beren funtzioak behar bezala betetzeko baliabideak irisgarriak izan behar dira. Desaitasunak dituzten pertsonen lan inklusioa erabatekoa izateko beharrezkoa da autonomia pertsonala eta lan autonomia sustatzea. Lan duina guretzako Komisiones Obrerasetatik lan establea dena eta eskubidez beteta edo eskubidez bermatuta dagoen lana da, prekarietatetik urrun dagoen lana, beste langileengatik berdintasunean edo indarren ekilibrioan dagoen lana da, eta lan osasunean eta prebentzioan bermeak dituen lana da guretzako lan duina. Askotan gazte izateagatik, badirudi, edozein egoera onartu behar dugula, ez? Nahiz eta gure eskubideak urratu. Orduan, zer da niretzako lan egoki bat izatea? Adibidez, emakume eta gizonak lanpostu berdina izan da, soldata berdina irabaztea. Nire iritzia da, zein da zurea? Denak dugu zer esan.